Koadernoak. Ezagutu zure hiria. Hondarribia. Ontzi eraikuntza, 1883-2002. Lourdes Odriozola Oiarbide. 1883garren urtea mugarria izan zen Hondarribiko ontzigintzaren historian. Asegin Olaza ontziolak lehendabiziko ontziola modernoa eta ontzigile eskola izan baitzen, ahalbidetu zuen ontzigintzaren berpizkundea Gipuzkoako portu honetan eta gainera berezko bereizgarriak izan zituen. Hondarribiari buruzko zertzelada batzuk. 1876an arrantzaleen herrixka zen Hondarribia. Bertako industria garapena oso apala zen Gipuzkoako beste herrietakoarekin alderatuta. Ezin izan zen industria sarea finkatu aduanetako errentari buruzko ordenantzen 252. artikuluak debekatu egiten zuelako mugaldean instalatzea manufaktura gehienak. Gainera, udalak ere ez zuen industria sustatu eta ondorioz, ontziolak eta kontserba fabrikak ziren herriko industria bakarrak. Aldi berean, 1874an Zumardi inguruan kasinoa ireki zutenez geroztik, gero eta garrantzitsuago bihurtu zen hirugarren sektorea. Izan ere, 1876garren urterako erreferentziazko turismo-gune zen Hondarribia, Bidasoa ibaiaren bokalean, bisitarien kopurua, batzuk itzal handikoak, gero eta handiagoa zen. Horrenbestez, turismoak halako irtenbide bat eskaini zien urritasun egoeran bizi ziren familiei, egoera are okertu baitzen Bigarren Gerra Karlistak eraginda. Gainera, Francisco Sagarzazu alkateak, 1924tik 1930era eta 1940tik 1958ra, turismo gune handi bihurtu nahi izan zuen herria, eta hain zuzen ere, haren agintaldian hartuko zuen Hondarribiak gaur egun erakusten duen hiri itxuraren zati handi bat. Era berean, turismo sektorearen aurrerapenak hazkunde demografiko handia eta sasoiko biztanleriaren gorakada eragin zituen. Behar ziren etxeak, hotelak eta ostatuak eraikitzeko zoru urbanizagarri berriak bilatu behar izan ziren eta horretarako idatzi ziren hirigintza plan batzuk. Aldi berean, hobekuntza garrantzitsuak egin ziren hiri zerbitzuetan. Ondorioz, turismo hiri handi bihurtu zen arrantzaleen herria, eta harmonia betean bizi izan ziren hirugarren sektorea eta zerbitzuen sektorea arrantzarekin, nekazaritzarekin eta ontziolekin. Abiapuntua. Euskal Herriko beste portu askotan bezala, udal barrutian garatzen ziren merkataritzaren eta arrantzaren jardueren osagarria izateko sortu zen Hondarribiko ontzigintza aspaldi-aspaldian. Izan ere, zenbait mendetan Hondarribiko biztanleen lan garrantzitsuenetako bat izan zen ontzigintza. Hala eta guztiz ere, beste ekoizpen arlotan gertatzen den bezala, Hondarribiko ontziolek gorabehera eta aldaketa ugari bizi izan dituzte, batzuetan arrazoi endogenoengatik eta beste batzuetan faktore exogenoengatik. Bada, 1800 eta 1882 bitartean, ez zituzten unerik gozoenak bizi herriko ontziolek. Hamarkada horietan, 17-18garren mendeekin alderatuta, gora egin bazuen ere uretaratutako ontzi kopuruak, nabarmen egin zuen behera fabrikatutako tona bolumenak. Izan ere, oso merkatu mugatu batera, arrantza eta ibaiko garraioa, bideratutako ontzi txikiak egiten espezializatu zen Hondarribia. Eta hori hein handi batean izan zen birmoldatzeko eta merkatu eta bezero berrien eskariei erantzuteko ezintasunaren zuzeneko ondorioa. Baina baita Hondarribiko ontzigileek haize oihalez higiarazitako zurezko ontziak eraikitzen jarraitzeko hautua egin izanaren ondorio ere, hain zuzen burdinazko ontziak eta baporeak nagusitzen ari ziren unean. Ez zen hori egoera berezia. 19. mendearen azken laurdenean ontzigintzaren industrian inplikatutako sektore guztiek. Ongi asko zekiten Euskal Herriko ontzioletako produkzioa eraldatu eta berritu beharra zegoela. Errealitate horretan parte hartzen zuten nola sustatzaile pribatuek hala estatuak. Horrexegatik, biek ala biek ontzigintza modernizatzeko lehen saioak egin zituzten 80ko hamarkadan. Sustatzaile pribatuek motorren arloan zurezko ontzietako kroskoan sartzeko eta Pasaiako eta Nerbioi itsasadarreko kaietan egin zitezkeen konponketei aurre egiteko. Estatuak ontzigintza propioaren garapenari lagunduta, lehenengo fase batean eskari publikoarekin lortuko zuelakoan. Eta geroago siderurgia bultzaturik neurri protekzionistak aldarrikatuta. Hala eta guztiz ere, Euskal Herriko ontzigintza sektore berria sortzeko prozesuak oso erritmo desberdinak bizi izan zituen bi lurralde historikoetan. Askoz ere azkarragoa gertatu zen Bizkaian Gipuzkoan baino. Gipuzkoari dagokionez, lehenengo mundu gerraren hasierara arte oso gutxi izan ziren ontzioletatik uretaratutako metalezko kroskoak, eta oso gutxi ziren sektore honek biltzen zituen enpresak. Halakoak batez ere, 1918tik aurrera sortu zituzten. Horrexegatik hain zuzen ere, 20ko hamarkadara arte bi izan ziren Gipuzkoako ontzigintza definitu zuten elementuak. Lehenengoa, zurezko kroskoen eraikuntzan oinarritutako ekoizpena, eta kasuren batean zurezko eta metalezko sistema mistoen eraikuntzan oinarritutako ekoizpena. Bigarrena, Erriberako betiko ontziola txikiak baizik biltzen ez zituen industria. Zirkunstantzia batek eta besteak azaltzen dute probintziako ekonomiaren multzoan zergatik izan zen ontzigintza bazterreko sektore bat Gipuzkoako lehen industrializazio garaian. 19. mende amaieran eta 20. mende hasieraren artean, Hondarribiko, Pasaiako, Usurbilgo, Orioko, Zumaiako, Debako eta Mutrikuko Erriberako zurgin gutxi batzuek kontrolatzen zuten Gipuzkoako ontzigintza. Batez ere ontzi txikiak eta ertainak egiten zituzten, ontzi tradizionalak, zurezkoak eta haize oihalez higiarazten zirenak, beti ere tokiko merkatuaren eskariari erantzuteko, zehazki arrantzari, kabotajeari edo kostaldeko itsas trafikoari eta ibaiako garraioari erantzuteko. Eta ondorioz, sektorea modernizatzeko prozesutik kanpo gelditu ziren Gipuzkoako ontziolak. Industria mekaniko eta siderurgiko sendo batean oinarritzen zen prozesutik kanpo. Gipuzkoari begira deskribatutako parametroen barruan egon zen Hondarribia. Hirian baziren Erriberako zurgin batzuk, konponketa eta karenatze lanak uztartzen zituztenak, zurezko ontzi txikien eraikuntzarekin. Antza ontzi bakar bat ere ez zen lurrun makinaz mugitzen, baxurako arrantzaren eta eskualdeko merkataritza trafikoaren beharrei erantzuteko. Testuinguru horretan, 19. mende amaieran, Hondarribian lehen saioak egin ziren sektorea berritzeko. Saio horiek sustatzaile pribatuek eta estatuak bideratu zituzten. Ontziak egiteko lehendabiziko ontziola iraunkorrak antolatu zituzten, eta ontziola horiek bapore txikiak eraiki ahal izateko azpiegiturez hornitu zituzten. Ildo horretan, Senen Aseguinolazak babestutako ekimena izan zen interesgarrienetako bat. Estatuak aldi berean, beste ontziola batzuen sorrera bultzatu zuen lurzoru publikoetan, baina ekimen hori ez zen gauzatu. Horrenbestez hasi zen Hondarribian ontzigintza finkatzen. 1883garren urtea zen. Protagonistak: Ontziolak. Astillero Aseguinolaza ontziola. 1883, 1946. Ontziola eraikitzeko gorabeherak. Aseguinolaza ontziolak lehen aldia eta ondorena markatu zituen Hondarribiko ontzigintzaren industrian. Hiriak izan zuen lehendabiziko ontziola modernoa izan zen. Gipuzkoako artisautza ontzigintzaren barruan Hondarribia lehen mailara eramango zuena. Hondarribiko 20. mendeko ontzioletan zaharrena izaki, erreferentziazko ontziola eta ontzigile eskola izan zen. Bertan ikasi zuten, besteak beste, Juan Iridoy eta Lazaro Olaziregi artisau ospetsuek eta itzaltsuek. 1877ko irailean du abiapuntua bere historiak. Martin Aseguinolazak txosten bat aurkeztu zionean udalari adieraziz Portu auzoan, Done Pedro itsas gizonen kofradiak eraikitako teilatuari hegoaldetik atxikita, etxebizitza bat eraiki nahi zuela. Horretarako zegokion baimena eta 60 oin luzeko lur eremua eskatu zituen. Kontzejuak ez zion baimena eman. Ezezko horrek ez zuen Martin Aseguinolaza adoregabetu. Izan ere, Martinek lehen harremana eduki nahi zuen udalbatzarekin, udalak lur horiei begira zituen politika eta asmoak ezagutzeko. Horrexegatik, hain zuzen ere, aitzakia hutsa izan zen etxebizitza bat eraikitzeko baimen eskaera. Martin Aseguinolazaren benetako interesa zen eraikin bat altxatzea, bertan arraunontziak eta arrantza traineruak egiteko tailer bat antolatzeko. Aseguinolazak itsasoari irabazitako lurretan eraiki nahi zuen bere fabrika. Eta, beraz, estatuaren lurretan. Bere ikerketak egiten jarraitu zuen eta azkenik, 1878ko abenduaren 4an, Gipuzkoako probintziako gobernuaren sustapen sailak baimena eman zion Portu auzoan ontziola bat eraikitzeko. Horixe izan zen Aseguinolazatarrek euren ontziak egin zituzten lehendabiziko tokia. Hauxe da, Done Pedro itsas gizonen kofradiak zuen estalpe ondoan, propioen orubean, kontzejuaren areatzarekin eta bertara iristeko kaleska publikoarekin muga eginez. Erriberako lantegi hori lanean hasi eta berehala, Martinen seme Senen Aseguinolaza, bere negozioa handitzeko eta haize oihalez eta baporez higiarazitako zurezko ontziak egiteko estalpe moderno bihurtzeko ideia lantzen hasi zen. Oso ideia anbiziotsua zen, eta pixka bat arriskutsua, alde batetik diru kopuru handia jarri behar zelako, eta bestetik tokikoa ez beste merkatu batzuen eskaria atzemateko ahaleginean pentsamoldea aldatu beharra zelako, negozioa lantzeko eta kudeatzeko moduari dagokionez. Portu auzoko 3000 metro karratutik gorako eremu bat aukeratu zuten. Hain zuzen ere, arrantzaleek ontziratzeko eta lehorreratzeko lanak egiten zituzten aldean. Hauxe da, hiriko kai ondoan, Madalen auzoko etxe berrietatik gutxi gorabehera 8 metrora. Garaiko lekukotasunen arabera, halako lanak egiteko Hondarribiak zuen lekurik egokiena zen inolaz ere. Jabari publikoko lurzorua zen, itsasgoran itsasoak partzialki hartzen zuena eta beraz, estatua zen lur horien jabe. Gainera, indarrean zeuden azken lege xedapenen arabera, eskatzen zituen lehenengoari eman ziezazkiokeen estatuak azalera horiek, ezertxo ere ordaindu gabe, beti ere nazioaren jabariko eta erabilera publikoko lurzoruen kalifikazioa baldin bazuten. Hori guztia aintzat hartuta, Senen Aseguinolazak txosten bat bidali zion Gipuzkoako gobernariari alde horretan ontziola bat eraikitzeko baimena eskatuz. Eskaera horrek ondoez handia sorrarazi zuen hirian, eta udala aurka azaldu zen. Gipuzkoako sustapen sailean aurkeztutako erreklamazioak ez zituzten aintzat hartu, eta ontzigileak azkenik, eskatutako lekuan eraiki zuen bere ontziola, hau da, Zuloaga kaleko lehenengo zenbakian. Ontziola jardunean izan zen 1883garren urtetik. Urte horretan azaltzen da helbide horretan alta emanda Hondarribiko industria matrikulan. 1946ko irailaren 30era arte egun horretan baja eman baitzuen industria erroldan. Instalazioak eta makineria. Aseguinolaza ontziola horma batez itxitako multzo trinkoa zen. Bertan ontziak egiteko pabiloiak nabarmentzen ziren. Karga lanetarako bi pabiloi txiki ziren, harlan gaitzezkoak, bi isuriko teilatuekin. Multzoa biltegi batzuekin eta honako hauekin osatzen zen. Senen Aseguinolazak 1870ean eraiki zuen bainuetarako barrakarekin. Ardoa eta patxarra, txikizka zein handizka saltzeko tabernarekin. 1901, jabeen etxebizitzarekin Villa Eugenia izenaz ezaguna, 1927 eta 1928 urteetan eraikia. 1920ko hamarkadaren azkenera arte, enpresak pabiloi bakarra izan zuen, bigarrena 1928ko udazkenean jaso baitzuten. Hau da, ontziola honek ezagutu zuen lan bolumen handieneko une batean. Hondarribiko industria erroldek adierazten digute, 1910eko hamarkadaren amaiera aldean, ontziolak 108 zenbakiko bi zerra, 104 zenbakiko bi makina, zerrak zorrozteko makina automatiko bat eta ahoak zorrozteko beste bat zeuzkala. Gailu horiez gain, lisatzeko makina bat, lodieran arrabotatzeko makina bat, puntapasak egiteko makina bat, zulagailu bat, tornu bat, eta 3, 8, 15 eta 2/4 HP-ko motor elektrikoak zituen enpresak. 20. urteetako hamarkadan, Sociedad Electra Irun Endara enpresak hornitzen zuen ontziolako makinak mugiarazteko behar zen energia. Urtean, 4200 kilovatio kontsumitzen zituen ontziolak. Langileak. 1910eko hamarkadaren erdialdetik aurrera, gutxi gorabehera 20 langile zituen ontziolak. Horien artean itsas arotzak, errementariak, mekanikariak, doitzaileak eta pintoreak. Asegin olazatarren arabera denak ziren oso langile trebeak. Ordurako arrantza baporeen eraikuntzan espezializatua zen ontziola. 1914eko uztailean Angel Aseguinolazari egindako elkarrizketa batean egileak esan zuen Hondarribian zeuden arrantza bapore guztiak eurek eginak zirela. Halaber, esan zuen beraiek egiten zituztela lurrun makinak muntatzeko eta doitzeko lan guztiak, hori bai, atzerrian baliatutako lan sistematik apur bat bereizten zen sistema erabiliz. Beste herrialde horietan, galdarak eta gainerako makinak behin ontziaren kroskoa uretaratu ondoren jartzen zituzten bitartean, Aseguinolazatarrek ontziolan bertan muntatzen eta instalatzen zuten makineria guztia, eta ia guztiz amaituta zutenean uretaratzen zuten ontzia. Bapore txikien eraikuntzaren espezializazio horrek nolabait ere Gipuzkoako aitzindari bihurtu zituen Aseguinolazatarrak eraikuntza mota horretan. Aseguinolazatarren ospeak gainditu egin zituen Hondarribiko mugak eta haien bezero bihurtuko ziren Gipuzkoa osoko hainbat lagun. Astillero Pascual Urtizberea ontziola, 1905, 1932. Hondarribiak 20. mendearen lehen herenean izan zuen beste ontzigile handietako bat izan zen Pascual Urtizberea. Erriberako bi lantegitan eraman zuen burura bere ibilbide profesionala. Lehenengoa Lonja auzoan egon zen. Han lan egin zuen 1906 eta 1910 urte bitartean, eta 1911an Zuloaga kalera lekualdatu zen. 1909ko ekainean, Urtizbereak baimena eskatu zion kontzejuari Portu auzoko Zuloaga kalean Erriberako lantegi bat eraikitzeko, bertan ontziak eraikitzeko eta konpontzeko. Urtizberea maizterra zen orube horretan, eta udalbatzak ebazpena eman aurretik, jabeak, Teodoro Ugarte, orubean obra hori egiteko baimena ematen ziola adierazten zuen agiria aurkezteko eskatu zion. Egun gutxi batzuen buruan, Urtizbereak eskatutako idatzia aurkeztu zuen eta udalak eman egin zion eskatutako baimena. Pedro Aristegi obra burua izan zen Erriberako lantegi honen proiektuaren egilea. Luzeka ipinitako adreiluzko eraikin bakarra proiektatu zuen eta, hasiera batean, ez zuen estalperik aurreikusi ontziolan erabili beharreko materialak gordetzeko. Inguruabar horren ondorioz eta lur eremua osorik itxita ez zegoenez, Urtizbereak baimena eskatu zion udalari orube osoa 3 metro garaiko ohol-hesi batez inguratzeko. Baina ez zioten horretarako baimenik eman, ontzigileak barruti horretan zer material mota biltegiratu nahi zuen azaldu zuen arte, eta agintariek egiaztatu zuten arte, material horietako bakar bat ere ez zegoela herri barruan metatzeko debekua zuten materialen artean. Oholesia altxatu eta hilabete gutxi batzuetara Urtiz bereak instantzia bat aurkeztu zion udalbatzari beste baimen bat eskatuz. Kasu horretan, oholesiaren ordez harlangaitzezko eta luzeka ipinitako adreiluzko pareta bat altxatzeko. Eskaera argudiatzeko, segurtasun eta apaindura publikoko arrazoiak azaldu zituen. Segurtasun arrazoiak, oholesia ez zelako haren gainean utzitako salgaien pisuari eusteko bezain sendoa. Eta apaindura arrazoiak, halako itxitura bat eraikita kaleko hiri estetika nabarmen hobetuko zelako. Arrazoi batengatik eta bestearengatik, eta behin proiektua sakon aztertu ondoren eman egin zioten eskatutako baimena. Baina harlangaitzezko horma bat eraiki beharrean, una barraca de aspecto mísero y antiestético, cerrado por su frente con residuos de cajas viejas de madera, que desdice en un punto tan céntrico y de continuo tránsito el ornato público. Eraiki zuen Pascual Urtiz bereak. Gainera, eraikitzaileak hegazti haztegi eta txerritegi erabilera eman zion etxolari. Eta beraz, higiene eta garbiketa publikoari buruzko arauak eta udal ordenantzen espiritua urratu zituen. Ondorioz, udalbatzak 1910eko apirilaren 4an egindako ohiko batzarrean erabaki zuen Urtiz bereari agintzea eraitsi zezala etxola hori 15 eguneko epean. Izan ere, etxola eraikitzeko baimenik ere ez zitzaion eman. Urtiz bereak ebazpen horren aurkako errekurtso bat aurkeztu zion udalbatzari. Haren iritziz, Zuloaga kaleko orubean baratzeari emandako itxitura bat baizik ez zegoen, eta orubearen muturrean txerrientzako etxola bat, hutsik zegoena, eta bere hitzetan reunía las condiciones de limpieza que previene la higiene. Ez zuen aurrera egin erreklamazioak, eta udalak berretsi egin zuen aurreko bilkuran hartutako erabakia. Istorio hori, egia esan aski xelebrea bera, 1910eko abuztuaren 8an amaitu zen ontzigileak berriz ere baimena eskatu zuenean lur eremua 3 metro garaierako oholesi batez ixteko eta bertan ikatz minerala eta arrantza industriarako aparailuak gordetzeko. Azkenik, Urtiz bereak, 1911an lekualdatu zuen bere lantegia leku honetara. Eta hain zuzen ere, une horretatik aurrera bihurtu zen Hondarribiko ontzigile garrantzitsuenetako bat. Ordutik aurrera emendatuko zen ikusgarriro ontziola honetako produkzioa. Urtiz bereak zurezko ontziak egiten zituen. Haize oihalez eta arraunez eta lurrunez zebiltzanak, arrantzarako ontziak eta Bidasoa ibaian ibiltzekoak. Ontzien eraikuntza eta ontziak konpontzeko eta egoki mantentzeko lanak uztartu zituen. Azken helburu hori bete ahal izateko, 1908ko udaberrian baimena eskatu zion udalbatzari, Madalen aldeko kaian garabi mugikor bat jartzeko, arrantza baporeetako galdara matxuratuak ontzietatik atera ahal izateko. Garabia jartzeko baimena eman zioten baldintza batekin, hau da, arrantzaleen eta jendearen joan-etorriak ez eragozteko moduko lekuan ipini behar zuen garabia. Errazkin anaien ontziola, 1921-1933. Lonja auzoan zegoen Francisco Errazkinen lantegia. 1921ean eraiki zuen. Urte hartan Franciscok eta anaia Bernardok Maila-Garairen alargunaren lur eremu partikularrean, beteranoen kaia deritzonetik hurbil, 10 metro luze, bider 6 metro zabal eta 2,30 metro garaiko zurezko txabola bat eraikitzeko proiektua aurkeztu zuten udaletxean. Ontziak eraiki baino, mantentze eta konponketa lanak egiten zituzten Errazkin anaiek. Horrenbestez azaldu daiteke zergatik Francisco Errazkinek unitate gutxi batzuk baizik ez zituen egin, denak 1932 eta 1933 bitartean. Iridoi familiaren ontziolak, 1941-2002. Juan Iridoik, herrian Raku goitizenaz ezagunakoak, jarri zuen abian familiaren negozioa. Gainera, Hondarribiko lehendabiziko enpresaburua izan zen industria matrikulan ontzigile gisa azaltzen. Besteak itsas zurgin, zureraldatzaile edo zerrari epigrafeetan azaltzen ziren bitartean. Aseginolaza ontziolan trebatu zen ontzigile gisa. 12 urte zituenean hasi zen han lanean. Gerra Zibilean zehar Frantziara jo behar izan zuen, eta urte horietan eten egin zen bere ibilbidea ontzigile moduan. 1940an, Iridoyk Erriberako bere zurgindegia antolatzeko erabakia hartu zuen. Zumardikoa izan zen haren lehen lantegia altxatzeko aukeratu zuen lekua. Zehazki udal pilotalekuaren eta La Gloria izeneko etxearen artean. Ontziolak ez zuen gutxieneko azpiegiturarik eta, gainera, udalak ukatu egin zion eskatutako baimena. Badirudi horixe izan zela arrazoi nagusia Iridoyk bere negozioa udalerriko beste leku batera aldatzeko. Lonja auzoa izan zen aukeratu zuen aurkintza. 1942ko urtarrilean, Gipuzkoako Industria Ordezkaritzak baimena eman zion leku horretan zurezko arrantzontzien kroskoak eraikitzeko eta konpontzeko industria instalatzeko. Makinen artean bazituen minutuko 90 zikloko airetiko zinta zerra bat, 5 zaldi indarreko potentzia duen motorrak eragindakoa, eta minutuko 50 zikloko arra botatzeko makina bat, 4 zaldi indarreko motorrak eragindakoa. Urte bereko maiatzean, Juan Iridoyk udalbatzari aurkeztu zion 1000 metro karratuko orube batean xede horretarako pabiloi bat eraikitzeko Urkiola arkitektoak landutako proiektua. Horren arabera, 378 metro karratu izango zituen pabiloiak, eta oin plano angelu zuzena izango zuen, 25 metro luze bider 17 metro zabal. Juan Iridoyk indarrean zegoen araudia ongi ezagutzen baitzuen, baimena behin-behinean emateko eskaria egin zuen. Urteen joanean, behin-behinekotasun hori betikotasun bihurtu zen. 1990ean lantegia eraitsi zuten arte bertan pabiloi moderno bat eraikitzeko. Lokal horrek ez zuen ontziak uretaratu ahal izateko arrapalarik. Horregatik, hain zuzen ere, ontziaren kroskoa egiten amaitzen zutenean, hasiera batean gurdietan eta geroago kamioietan garraiatzen zituzten kofradiako arrapalaraino, leku horretan uretaratzen zituzten ontzi horiek. Ontziola zaharra zegoen leku ondoko orube batean eraiki zuten pabiloi berria. Enpresaren kokaleku aldaketa udalak Iridoy familiarekin iritsitako akordioaren emaitza izan zen. Lur eremu zaharraren ordez ezaugarri bertsuko beste eremu bat emango zieten, hura barne erreformarako planetik kanpo gelditzen zelako. Akordioaren arabera, eraikin berriaren estetika bat etorriko zen leku egingo zion ingurunearekin. Horrenbestez, bi isuriko teilatua izango zuen pabiloia eraiki zuten. 510 metro karratuko azalera izango zuen behe oinean, eta 273,60 metro karratu goiko solairuan edo solairu artekoan. Mendebaldeko fatxadan teilatua luzatuta, estalpe arkupedun bat itxuratuko zen, zurak deskargatzeko eta biltegiratzeko erabilera emango zioten estalpe horri. Juan Iridoy 1971 arte ari izan zen lanean, orduan eman zuen baja industria matrikulan. Une horretatik aurrera, Jose Luis eta Jose Maria semeek gobernatuko zuten enpresa. Gaur egun familiak eutsi egiten dio negozioari, Jose Luisen eta Jose Mariaren semeen laguntzarekin. Jose Luisek eta Jose Mariak oso gazte zirela ikasi zuten aitaren eskutik Erriberako zurgintzaren ofizioa. Anaietan zaharrena, Jose Luis, 12 urte zituenean hasi zen lanbide honetan, eta Jose Maria 14 urte zituenean. 1975era arte, Iridoyk familiak zurezko arrantzontziak eraiki zituen, 20 metroko luzera bitartekoak, baina une horretatik aurrera, eraiki ez baizik eta alde batetik zurezko ontziak konpontzen hasi ziren, eta bestetik beste ontziola batzuei zerbitzu osagarriak eskaintzen. Erabaki horixe hartu zuten zurezko ontzien eraikuntza gainbehera zetorren eta ontziak askoz ere merkeagoak ziren material berriekin, poliesterrarekin eta plastikoarekin egiteko joera nagusitzen ari zen unean. Hala eta guztiz ere, erabaki bat hartu baino lehen, ontzi gutxi batzuk poliesterrarekin eraikitzeko proba egin zuten iridoitarrek. Esperientzia horrek balio izan zien a priori sumatzen zuten zerbait berresteko. Ez zuten gustuko ontziak lehengai mota horiekin egitea. Eurek zurarekin lan egin nahi zuten, Erriberako zurginen edo zurgin arrunten modura. Hiru hamarkadetan zehar Hondarribiko ontzigile nagusiak izan ziren iridoitarrak. Eta ez litzateke gehiegikeria izango Gipuzkoako ontzigile nagusiak izan zirela esatea. Lan handieneko urteetan ontziolak 12 langile izan zituen, baina 2002an 3 lagun baizik ez zituen, denak iridoitarrak. Olaziregitarren ontziolak, 1944, 1991. Lazaro Olaziregiren familiako lehendabiziko ontzigilea ibilbide profesionala eta lagun zuen Juan Iridoirena oso antzekoa izan zen. Aseginolaza ontziolan eskuratu zituen bere ezagutza teorikoak eta praktikoak hondarribiar horrek. Bertan lan egin zuen gerra zibilak eztanda egin zuen arte. Nolanahi ere, badirudi zurgindegi txiki bat izan zuela gerra zibila hasi aurretik. Hondarribiko akta liburuetan jasota dago Lazaro Olaziregiren idatzi bat, eta horren arabera udalari baimena eskatu zion kale nagusiko 28 zenbakiko etxebizitzaren beheko solairuan zurgindegi bat antolatzeko. 1944an autarkia ekonomikoaren sasoi betean, Lazarok bere negozioa antolatzeko erabakia hartu zuen, eta horretarako Ramon eta Ignacio semeak izan zituen lagun. Panpinot kaleko lokal txiki batean egokitu zen, txalupa batentzako lekua baizik ez zuen. Lokalaren ezaugarriek guztiz mugatu zuten ontzigile horien ontzi ekoizpena. Urte horietan, olaziregitarrek arrantzontzi txikiak eraiki zituzten, oso gutxik gaindituko zuten 2 egeteko pisua eta Hondarribiko arrantzaleak izango zituzten hartzaileak. Garai hartan, olaziregitarrek ez zuten makinarik, zurginen ohiko lanabesekin lan egin zuten, opaitzurrak, mailuak, zulagailuak, eskuko zerrak eta abar. 10 urte geroago, merkatuaren joera positiboek eta beste bezero mota batengana iristeko nahiak eraman zuten Lazaro Olaziregi Almirante Alonso kaleko orube bat erostera. Bertan bere negozioaz gain, bere etxebizitza partikularra hartuko zituen eraikina altxatzeko xedearekin. Jose Maria Muñoz Baroja arkitektoak diseinatutako etxeak bi solairu zituen. Behekoari lantegi erabilera eman zion Lazarok, eta goian bi etxebizitza antolatu zituen. Une horretatik aurrera, Lazaro Olaziregiren ontziolako ekoizpena askoz ere heterogeneoagoa izaten hasi zen, ontzien neurriei eta tonei dagokienez. Lokal horretan 14 metro baino luzeagoak ziren arrantzontziak eraiki zituen. Baita 20 tona ingurukoak ere. Unitate mota horren eraikuntzak aldaketa kualitatibo garrantzitsua eragin zuen familiaren negozioaren historian. Lehiakorra izateko, inbertsio handia egin behar izan zuen makinerian, besteak beste, zinta mekanikoko zerra bat eta zura lantzeko makina bat erosi behar izan zituen. Almirante Alonso kaleko instalazioek bazuten eragozpen bat. Ez zuten itsasorako zuzeneko sarbiderik. Bestela esanda, ez zuten ontziak uretaratzeko arrapalarik. Beraz, olaziregitarrek kamioi batean atoian eraman behar izaten zituzten egiten zituzten ontzien kroskoak kofradiako arrapalaraino. Ez zen luzea egin beharreko bidea, baina lekualdaketa hori oso zaila gertatzen zen ontzi handiekin. Maniobra asko egin behar baitziren kalean biratzeko eta Matxin Hartzu kalean barrena arrapalaraino iristeko. Gainera, gehieneko neurri jakin batzuetako ontziak egiteko baldintzapean zeuden lokal horretan. Hain zuzen ere, merkatuaren bilakaerak adierazten zuenean tona gehiagoko ontziak eskatuko zirela. Zirkunstantzia horiek guztiek eta Lazaroren izaera urduri eta ekintzaileak berriz ere bultzatu zuten gizona bere ontziola baldintza egokiagoetan instalatzeko beste leku bat bilatzera. Mendelu auzoa aukeratu zuen. Mendelun, 1774 metro karratuko lur eremua erosi, eta bertan 525,25 metro karratuko pabiloi bat eraikiarazi zuen. Orubeak zuzeneko sarbidea zuen kanalera, Eta Lazaroren asmoa zen ezinbesteko baimena lortzea ontziak uretaratzeko arrapala bat eraikitzeko. Baina sekula ere ez zen baimen hori iritsi, eta arrantzontziak uretaratzeko sistema bat asmatu behar izan zuten. Horrenbestez, arrapala bat antolatu zuten ohol lodiekin, pezoia desegin zuten, ondorioz urak hartzen zuen lantegia, eta arrabolen bidez ontzia uretarantz lerratzen zuten, ontziari ibaiaren beste alderaino iristen ziren kableek eusten ziotela, ur gainean gertatu arte. Itsasgora zenean burutzen zuten lan hori. Mendeluko pabiloian, 22 metro bitarte luze ziren zurezko kroskoak eraiki zituzten olaziregitarrek. Lazaro Olaziregik 1973ra arte gobernatu zuen familiaren negozioa. Urte horretatik aurrera Ramon eta Ignacio semeek gidatuko zuten enpresa, eta izena aldatu zioten, Astillero Olaziregi SA izango zen aurrerantzean. Olaziregi anaiek zurezko arrantzontzi handiak eraikitzen jarraitu zuten 1970ko hamarkadaren erdialdera arte. Orduan eten egin zen halako ontziak eraikitzeko eskaria. Ondorioz, lehendabiziko aldiz ikusi zuten nola murrizten zen eskari zorroa. Zurezko ontzi txikiak eraikitzeko eskariak baizik ez baitzituzten jasoko. Bi izan ziren horren arrazoi nagusiak. Lehenengoa, zurezko ontzien gainbehera. Burdinazko eta altzairuzko ontziek hartuko baitzuten haien lekua. Eta bigarrena, ontzien kroskoak eraikitzeko zuntzaren erabileraren hasiera. Gainera, zurez egindako ontziak beste material batzuekin egindakoak baino askoz ere garestiagoak gertatzen zirenez, zurezko ontzigintzak ez zuen etorkizunik izango eta atzeraldi handiko etapa batean sartuko zen. Ramon eta Ignacio Olaziregi ongi jabetzen ziren errealitate horretaz, eta beren enpresaren jarduera birbideratzeko zuten premiaz, ontzigile gisa lan egiten jarraitu nahi bazuten. Erabaki arriskutsua hartu zuten, erabaki apurtzailea eta berritzailea inolaz ere. Teknologia berrien aldeko apustua egin eta poliesterrezko ontziak eraikitzen hasi ziren. Olaziregitarrek 1965 1976ko Bartzelonako itsas erakustazokan ikusi zuten lehendabiziko aldiz poliesterrezko ontzi bat. Ikusi zutenean pentsatu zuten halako krosko batek ezin nabigatu zezakeela, eta haren aurretik pasa ziren arreta gehiago jarri gabe. Baina material horiekin egindako ontziak urtetik urtera gehiago zirela konturatu ziren itsas erakusketetan. Orduan ondorioztatu zuten etorkizuneko ontzigintzak bide horretatik jo zezakeela. Bi anaiek beren kabuz ikasi zuten poliesterra manipulatzeko teknika. Horretarako gaian espezializatutako liburuak irakurri eta kontsultak egin zizkieten material horrekin lan egindako beste ontzigile batzuei. Ramon eta Ignacio Olaziregi 1990. urtera arte izan ziren bazkide. Ordutik aurrera nork bere bidea egingo zuen. Ramonek Mendeluko instalazioetan jarraitu zuen 1985. urtera arte. Seme Aitorrek hartu zion txanda familiaren negozioan, lehenik Irunen eta gero Lezon, Olaziregi Construcción Naval SL izenarekin. Enpresa hori poliesterrezko arrantzontzi eta aisiarako ontzi txikien eraikuntzan espezializatu zen, eta honako modelo homologatu hauek merkaturatu zituen. Olaziregi 890, Olaziregi 213, Olaziregi 630, Olaziregi 385, Olaziregi 485 eta Olaziregi 690. 2009an ontziolako ateak itxita, Bermeoko Sarobe ontziolak erosi zituen Ramon Olaziregiren patenteak. Bere aldetik, Ignaciok, seme Lazarorekin, Hondarribian finkatu zuen bere enpresa Astillero Ignacio Olaziregi CB izenarekin. Astilleros del Bidasoa ontziolak, 1947, 1960. Jose Telleria Larrea izan zen enpresaren jabea, helbide soziala Lonja auzoan zuen. Nolanahi ere, itxura guztien arabera, Telleriak ez zuen bere pabiloi propioa izan. Juan Iridoiren ontziolako instalazioak erabili zituen bere ontziak lantzeko. Izan ere, Telleriak berak ez zituen ontziak egiten, ontzien eraikuntza finantzatzeko dirua jartzen zuen pertsona zen. Enpresa horrek batez ere arrantzontzi txikiak egin zituen, tona gutxikoak. Egoera horren ondorioz, ez zuen tona askoko ontziak eraikitzeko azpiegitura nahikorik. Horrexegatik, Ondarroako portuko armadore batek 1947an tamaina handiko arrantzontzi bat eraiki zezala eskatu zionean, Jose Telleriak udalari baimena eskatu behar izan zion Salvador Orlandok Gabarrari kalean zuen lur eremua erabiltzeko. 1958, 1959 urteetako industria errolden arabera, industrialari horrek gehienez ere 5 langile izan zituen, eta 19 lurrun zaldiko indarra zuen makina bat zuen kontratatuta. Polikarpo Elzoren zurgindegia, 1949, 1989. Matxin Artzu kaleko Guillerma Enea etxearen beheko solairuan izan zuen zurgindegia. Industria matrikulan izena emanda zegoen honako epigrafe hauetan: Zurak lantzeko tailerra, 1947, 1961. Zurak mekanikoki tratatzeko tailerra, 1963. Zurgindegia, 1964. Zur eraldaketak, 1966, 1968. Eta zurgintza lanak, 1980. Zurgin honek uztartu egin zituen ontzien eraikuntza eta beste zurgintza lan batzuk. Horrexegatik, hain zuzen ere, artisau honen ontzigintzak ez zuen denboran halako jarraipena izan, hiru une zehatzetan izan ezik. 1947tik 1958ra, 1972tik 1976ra eta 1979tik 1971ara. Polikarpo Elzok ontzi gutxi batzuk eraiki zituen oso denbora tarte luzean. Lehendabizikoa 1949an, Virgen de Guadalupe, 0,84 tona txalupa eraiki zuenean, eta azkenekoa 1989an Magallanes Cuarto aisialdirako ontzia egin zuenean. Francisco Elzo Sarasola eta Astilleros Ainara ontziolak, 1981, 1982. Astilleros Ainara ontziolen sortzaile eta lanbidez zurgin, ontzigintzaren munduan urrats gutxi batzuk baizik egin ez zituela esan behar dugu. 1947koa da Francisco Elzori buruzko lehendabiziko erreferentzia. Urte horretatik aurrera eta 1978ra arte, zur zerrari gisa dago jasota Hondarribiko industria matrikulan. 3 CV-ko makineria zuen eta helbide soziala San Pedro kalean. 1978an Santa Engrazia kalera lekualdatu zuen lantegia, eta azkenik Hondarribiko aldirietara diseminados deritzon aldera. Une horretan beste bide bat hartu zuen bere ibilbide profesionalak, artisautza zurgintzari emana biziko zen aurrerantzean. Puntuala izan arren, ontzigintzaren alorrean egindako bideak bere arrasto sakona utzi du egilearen izaera berritzaileagatik, eta betiko merkataritza zirkuituetatik bereizten diren proiektuak gauzatu izateagatik. JK belaontzia da egile honen ontzi enblematikoena. Bertan ezin hobe uztartu baitzituen material eta eraikuntza teknika modernoak garai bateko ontzi prototipoetan. Astillero Ignacio Olaziregi ontziola, 1991, 2021. Ignacio Olaziregik eta bere seme Lazarok, 1991an sortua, gaur egun Hondarribiko enpresa bakarra da ontzigintzari emana. Ontziola hau Gabarrari ibiltokiko 11. zenbakiko Kontserbas Orlando eraikin zaharrean egon zen behin-behinean. Lehenengo etapa horretan, lantegi honek ontzi txikiak eraiki zituen, batez ere aisialdirako ontziak eta estropadetarako arraun-ontziak, gehienak poliesterrezkoak, gutxi batzuk zurezkoak. Poliesterrezko ontziei dagokienez, Ignaziok eta bere semeak, branka 500, branka 635 eta branka 695 modeloak homologatu zituzten. Urte horietan ontzi horiek egiteaz gain, traineruak eta txalupa motordunak konpondu zituzten. Txalupa motordunentzako zubiak egin zituzten, poliesterrezko deposituak, PRFV eta zurezko kaxak, oinarriak eta zurezko eta poliesterrezko beste lan asko. 1992an, Ignacio Olaciregik baimena eskatu zion udalari pabiloi berri bat eraikitzeko, Gabarrarin bertan, Eskabetxe aldean zeuzkan lurretan. Baina baimen emate horrek luze jo zuen, ez zuen 1997ra arte lortuko. Une horretatik aurrera, poliesterrezko baxurako arrantzontziak, 21 eta 28 metro bitarte luze zirenak eraikitzen espezializatu zen lantegia. Instalazio berriak inauguratuta, enpresak aldatu egin zuen bere izena. Utzi egin zion Astillero Ignacio Olaziregi CB izateari, Astillero Ignacio Olaziregi SL bihurtzeko. Hondarribiko 20. mendeko beste ontzigile batzuk. Orain arte azaldutako ontzigileak Hondarribiko garrantzitsuenak eta esanguratsuenak izan baziren ere, hirian izan ziren ontziak egin zituzten beste pertsona eta artisau batzuk. Lerro batzuk eskaini nahi dizkiegu horiei. Eurek ere beren hondar alea jarri baitzuten udalerriko ontzigintza sendotzeko. Tomas Zuzuarregi, 1917-1920. Merkataritzarako ontzi txikiak egin zituen, segur aski Bidasoa ibai arroko merkataritzarako. Irungo eta Hondarribiako udalerrietan bizi ziren pertsonak izan zituen bezero. Manuel Sagarzazu, 1942-1943. Sagartzazuk beretzat bakarrik egin zituen arrantzontziak. Zehazki, bi urte horietan 7 ontziz osatutako multzoa osatu zuen, bi motordun, Rio Bidasoa eta Albako Izarra, eta besteak motorrik gabeko txalupak, Norte, Sur, Este, Oeste eta Izar Txiki. Javier Garin, 1945-1959. Ontzigile donostiar honek Donostian zuen bere lantegia, baina zurezko ontzi gutxi batzuk Hondarribian eraiki zituen. Ez dakigu Hondarribiko zer lantegitan lan egin zuen. Pries SL, 1978-1985. Enrique Lekuona itsas ingeniariaren jabetzako enpresa honek batez ere poliesterrezko ontziak egin zituen hainbat tamainatakoak. Nolanahi ere, itsas ingeniari honen lana ontzien eraikuntzari berari baino beste ontziola batzuetan, horien artean aipagarri Ignacio Olaziregi SL ontziola, fabrikatuko ziren arrantzontziak diseinatzeari eta eraikuntza lanak zuzentzeari bideratuta egongo zen. Felix Pérez Ezenarroren tailer mekanikoak, 1984. Felix Pérez Ezenarrok, aitak bezala, beti lan egin zuen ontzigintzaren industrian, baina muntatzaile mekaniko gisa eta mantentze lanetan. Hala eta guztiz ere, lerro batzuk eskaini nahi dizkiogu epigrafe honetan. Bere ibilbide profesionalean itsasontzi bakar bat egin zuen arren, ontzi hori oso berezia izan zelako kontuan hartzen badugu zer material erabili zuen haren eraikuntzan. Hondarribiko ontzioletetatik uretaratutako altzairuzko ontzi bakarra eraiki zuen, 1984an, Mari, Aisirako ontzia, Valladolideko Maria Aizpurua Odriozola andreak eskatuta eraiki zuen. Transformaciones Marinas S.A., 1982-1994. Helbidea Gabarrari kalean izaki, plastikoz eta beste material batzuez egindako itsasontzien eta txalupen eraikuntzari emandako enpresa gisa dago jasota industria matrikulan. Langile bakarra zuen. Ontziolen enpresa laguntzaileak. Felix Pérez Ezenarroren lantegiak. Helbide soziala Gabarrari kalean duela, Ignacio Olaziregi SL ontziola ondoan, agian Hondarribiko ontziolen enpresa laguntzaile garrantzitsuena da, 20. mendearen erdialdeaz geroztik. Besteak beste, Iridoi eta Olaziregi ontziolek eraikitako itsasontzietako makinak muntatzea eta egin beharreko lan mekaniko guztiak egitea izan ditu egiteko nagusiak. Nautika Aldats, 1991-2021. Aisialdirako ontziak egoki mantentzeko, konpontzeko eta haietan ekipoak instalatzeko enpresa hau Jose Maria Etxebestek fundatu zuen 1991an. Ez du ontziola bakar batentzat ere lan egiten, izan ere lana ematen die ontziolei, besteak beste, Lezoko Jose Maria Irioi y Olaziregi Construcción Naval SL ontziolari. Horrexegatik, hain zuzen ere, partikularrak ditu bezero nagusi. Gainera, Aldats enpresak aipatutako lanak egin ez ezik, gehienez ere 12 metro luze diren arrantzontziak konpontzen eta salerosten ditu. Jose Maria González Camino, ontziak konpontzen eta egoki mantentzen zituen enpresaburu xumea. Santiago kalean zuen lantegia. Jose Joaquin Osa Osa. Industria matrikularen erroldek eskainitako datuei esker, badakigu 1992an abiarazi zuela negozioa. Santiago kalean kokatuta, jabea zen langile bakarra, eta aurrekoek bezala, ontziak konpontzen eta egoki mantentzen zituen. Ekoizpenaren bilakaera, 1883-2002. Lehendabiziko saioak sektorea biziberritzeko. 1883-1889. Urte horietan, Aseguinolaza ontziolak bere ateak ireki zituenean, eraman ziren burura sektorea biziberritzeko lehendabiziko saioak. Orduan jarri ziren sektorea finkatzeko oinarriak. Tokiko merkatuak arrantzarako eta salgaien trafikorako behar zituen ontziak eraikiko zituzten ontziolek. Horrenbestez, 19. mende amaieratik aurrera, arrantza sektorearen zerbitzura lan egingo zuen sektore laguntzaile bihurtu zen Hondarribiko ontzigintza. Arrantza baitzen Hondarribiko biztanleen jarduera nagusia. 1883 eta 1889 bitartean, 18 itsasontzi eraiki zituzten udalerriko ontzioletan. Guztiek 20 EGT baino pisu txikiagoa izan zuten. Denek zituzten zurezko kroskoak eta haize oihaleen edo arraunen laguntzaz mugiarazten ziren. Era berean, ia ontzi guztiek izan zuten xede baxurako arrantza. 20. mendeko lehendabiziko urteak. 1900-1919. 20. mendearen lehen urteetan hasi zen berriz ere suspertzen Hondarribiko ontzigintzaren sektorea. Ontzigintzaren zabalkunde progresibo hori ez zen ausaz gertatu. Izan ere, aldeko izan zituen zirkunstantzia jakin batzuek eragin zuten egoera hori. Horien artean aipagarri dira: lehenengoa, Gipuzkoa eta Bizkaiko industrializazio prozesua amaitzea. Bigarrena, berrikuntza teknologikoaren eta pleiteen merkatuaren bilakaera positiboagoaren ondorioz, merkataritza eta arrantza ontzien tona gaztetzea. Hirugarrena, politika ekonomikoaren protekzionismoa eta, bereziki, politika industrialarena estatuko gobernuek mantendua. Laugarrena, enpresaburuen pentsamoldean eta inbertsioetan gertatutako aldaketa. Bosgarrena, Euskal Herriko ekonomia Espainiako merkatu barruan biltzea. Egoera guztiz berezi horrek ahalbidetu zuen, hasteko, hiriko ekonomia sarea historikoki ezaugarritu zuen jardueretako bat berrezartzea eta geroago jarduera hori finkatzea. Nolanahi ere, 19. mendearen lehen urteetan, aski motela eta gorabeheratsua gertatu zen Hondarribiko ontzigintza suspertzeko prozesua. Enpresaburuek eta inbertsiogileek erakutsi zuten ziurgabetasunak eta inbertitzeko beldurrak eragotzi egin zuten udalerriko ontzigintza negozioen ekipamendu egokia, eta ondorioz, guztiz mugatuta geratu ziren sektorean inbertitzeko aukerak eta gaitasuna. Baliabideen hornidura eskas horrek zeharo baldintzatu zituen mendearen lehen hamarkadetan ontziolen ekoizteko ahalmena eta orientazioa. Baporeak prezio lehiakorrean eraiki ahal izateko, Ageriko ezgaitasun horren aurrean, haize oihalez ibiltzen ziren zurezko itsasontziak egitea lehenetsi zuten ontziola hondarribiarrek baporeen kaltetan. Horregatik guztiagatik, hiriko ontziolek merkatu aski mugatu baten eskariei erantzutera bideratu zuten beren ekoizpena, hots, kabotajeko merkataritzari eta baxurako arrantzari. Ondorena ezin positiboagoa izan zen, 1900 eta 1914 bitartean hazkunde ikusgarria ezagutu zuen Erriberako ontzioletan ekoitziriko tona gordinen kopuruak, seguraski Gipuzkoako hazkunde handiena. Lehenengo Mundu Gerraren hasierak eragin onuragarria izan zuen oro har Espainiako ekonomian eta bereziki Euskal Herrikoan. Denbora tarte labur horretan, ez zuen etenik izan Hondarribiko ontzigintza finkatzeko eta hedatzeko prozesuak. Aldi berean, kanpoko merkatuaren lehiakortasuna ahulduta, ontzigintza berritzeko saio xume batzuk egingo zituzten enpresaburu hondarribiarrek. Bi bide hartu zuten berrikuntzek. Alde batetik, zurezko bapore txikiak egingo zituzten. Zumaiako Astilleros del Urola eta Pasaiako Astilleros Andonaegi ontziolek hartutako bideari jarraiki, ontziola horiek gisa horretako ontziak eraikitzen zituzten enpresa nagusiak baitziren Gipuzkoan. Bestetik, tona askoko itsasontzi bat eraikiko zuten penintsulako merkataritza enpresa batentzat Senen Aseguinolazaren ontziolako instalazioetan, baina esperientzia hori ez zen aurrez uste zuten bezala gertatu. Mundu Gerra amaituta, Hondarribiko ontziolek garai normaletara egokitu behar izan zuten. Hauxe da, normaltasunera itzulita berriz ere bideratu zuten ekoizpena, ordura arte beren merkatu potentzialak izan zirenen premiei erantzutera, arrantzari eta kabotajeari. Sektorea finkatzea. 1920, 1931. 1920garren urteen hasieran, krisi sintomak agertzen hasi ziren sektore jakin batzuetan. Industria kimikoa, ehungintza, ontzigintza eta abar, sintomak larritu egin ziren eta beste industria arlo batzuetara hedatu ziren hurrengo urteetan. 20garren hamarkada hasierako krisiak ez zuen eragin handirik izan Hondarribiko ontzigintzan. Izan ere, Hondarribiko produkzioa batik bat atzerriko lehiarik ez zuen merkatu baten premiei erantzutera zegoen bideratuta. 25 tonara iristen ez ziren ontziak egiten baitziren gurean. Primo de Riveraren erregimena ezarrita, estatuak ekonomian zuen interbentzionismoa azken ondorioetaraino iritsi zen ekoizpen nazionala sustatzeko saioan. Hondarribiko kasuan, ontzidia berritzeko arrantzontzi txikiak eraikitzera bideratu ziren ontzigintzan egindako inbertsioak. Hala eta guztiz ere, diktadura aldian, 1929an eta 1930ean izan ezik, Hondarribiko ontzioletan ekoitzitako tona kopuruak hazkunde apal samarra izan zuen. Aurreko urteetan bezalaxe, Hondarribiko ontzioletan batez ere zurezko arrantzontzi txikiak egingo zituzten, 20 tonara iristen ez zirenak. Hala eta guztiz ere, Gipuzkoako beste ontziolek ez bezala, tokiko eskariari erantzuten jarraitu zuten Hondarribiko ontziolek, eta ondorioz bigarren maila batean gelditu ziren Gipuzkoako ontzigintzaren sektorean. Ontzigintza Bigarren Errepublikan. Oro har, garai hartan ia geldirik eta ontziak konpontzera mugatuta egon zen Euskal Herriko ontzigintza industriaren jarduera. Aitzitik, barruko eskariari erantzuten baitzion, Hondarribiko ontzigintzak halako egonkortasuna lortu zuen Errepublikaren lehendabiziko urteetan. Beste hitz batzuetan azaltzeko, aurreko urteetan izandako ekoizpen indize bertsuak izan zituen. Baina 1934tik aurrera, uzkurtu egin ziren barruko merkatuaren eskaria eta inbertsio pribatuak, eta ondorioz guztiz murriztu zen Hondarribiko ontzigintzaren produkzio indizea, 10 EGT baino gutxiago. Aseguinolaza izan zen unitate berriak egiten jarraitu zuen enpresa bakarra, gainerakoak zurezko itsasontziak karenatzeko eta konpontzeko lanak egingo zituzten. Ontziolak eta Gerra Zibileko arazo ekonomikoak. Ontzien eraikuntza ia guztiz izoztuta egon zen Gerra Zibilak iraun zuen urteetan. 1937 eta 1939 bitartean, zurezko bi arrantzontzi txiki-txiki baizik ez ziren uretaratu Hondarribian. Bien artean gutxi gorabehera 5,5 egeteko pisua hartzen zuten. Garai hartan, Euskal Herriko kostaldeko beste herrietan bezala, ontziak karenatzeko eta konpontzeko lanetara mugatuko ziren. Erriberako ontziolak frankismo garaian. Autarkiaren etapa. Autarkia ekonomikoak ezarritako isolamendu ekonomikoak ez zuen ondorio kaltegarririk izan Hondarribiko ontzigintzan, izan ere, paradoxikoki, etapa horretan ipini ziren hiriko Erriberako ontziolak finkatzeko eta ondoren zabaltzeko oinarriak. Soilik zurezko kroskoak zituzten ontziak landu izanak eta zura batez ere inguruko mendietan lortu izanak azaltzen dute zergatik isolamendu horrek ez zien ia batere eragin behar zuten materialen horniduran. Gainera, zirkunstantzia horrek ahalbidetu zuen ontzigintzaren etekinak murriztu ez izana merkataritzaren uzkurtzearen ondorioz. Garai hartan azaldu ziren agertokian 20. mendeko Hondarribiko bi ontzigile garrantzitsuenetakoak, Juan Iridoy eta Lazaro Olaziregi. Lehenengoa 1941ean azalduko zen itsas enpresaburu gisa, bigarrena 1944an. Urte gutxi batzuk geroago, beste ontziola batek ireki zituen bere ateak. Astilleros del Bidasoa. Hoiekin batera, ontzien eraikuntzan lan egin zuten Angel Aseguinolazak, Eusebio Lazkanok, Manuel Sagarzazuk, Fausto Zubillagak, Jose Garmendiak, Baldomero Etxaidek, Javier Garinek, Polikarpo Elzok eta Juan Badiolak. Produkzioa hein oso handi batean, EGTen 74,93% egon zen Angel Aseguinolazak, Juan Iridoyk eta Jose Telleriak kontrolatuta, ia monopolizatuta. Hiruek bideratu zuten beren ekoizpenaren portzentaje bat tamaina ertaineko arrantzontzi motordunak egitera, baxurako arrantzarako. Eta horrek aukera eman zien merkatu berrietara iristeko, besteak beste Bizkaikora, eta Gipuzkoan presentzia handiagoa izateko. Era berean, hiruek uztartu zuten ontzi horien eta arraun-ontzi txikien eraikuntza. 50. urteetako politika liberalizatzailea. 50. hamarraldian jarri zen abian, penintsulak bere historia osoan bizi izan duen garapen ekonomiko handieneko zikloa. Hala eta guztiz ere, Espainiako isolamenduaren amaierak hasiera batean ez zuen halako eraginik izan Hondarribiko ontzigintzaren industrian. Alde batetik bertako ontzioletako produkzioa tokiko eta probintziako merkatuari bideratuta egon zelako, 20. mendean ohi zenez. Beste aldetik, hamarkada horretan zurezko ontziek osatu zutelako Hondarribiko produkzioaren 100%. Hondarribia izan zen estatuak onartutako neurri protekzionisten berehalako ondoriorik izan ez zuten Euskal Herriko ontzigintza gune bakarrenetako bat. Gainera urte horietan 40an gutxitu zen ekoizpena. Bestalde, 50. urteetan, Hondarribiko ontzigintza Lazaro Olaziregik kontrolatuta egon zen, monopolizatu ere egin zuen. Ontziola horrek Hondarribiko ontzigintzak hamarkada horretan landutako guztizko EGTen 51,14% landu zituen. Olaziregi ontziolaren goraldi eta zabalkunde horrek zuzeneko lotura izan zuen ontziola Almirante Alonso kalera lekualdatzearekin. 60. urteetako mirari ekonomikoa. 1960koa izan zen Hondarribiko ontzigintza industriaren zabalkunde handiaren hamarkada. Urte horietan, zurezko itsasontzien eraikuntza gune garrantzitsuenetakoa bihurtu zen Hondarribia ez soilik Gipuzkoan, baita Euskal Herrian ere. Erriberako ontziolen produkzioa Euskal Herriko baxurako flotarentzako arrantzontzien eraikuntzan espezializatu zen. Aurreko etapetan ez bezala, une horretan jauzi kualitatibo garrantzitsu bat egin zuten, alegia, Gipuzkoako eta iparraldeko merkatua konkistatzen hasi ziren eta tona gehiagoko ontziak eraikitzen hasi ziren. Horrenbestez, Bidasoaldean bizi ziren arrantzaleak eta pertsonak ez ezik, Hondarribiko ontzioletako ohiko bezero bihurtu ziren besteak beste Donostia, Zarautz, Getaria eta Hendaiako biztanleak. Tona horien guztizkoaren %95,6 soilik bi ontzigilek landu zituzten, Juan Iridoik eta Lazaro Olaziregik. Enpresa horien ekoizpenaren monopolioak ontzigintzari emandako beste lantegi txiki ia guztien itxiera edo desagerpena ekarri zuen. Biziraun zutenen artean soilik Polikarpo Elzok lan egiten jarraitu zuen halako normaltasunez, ontzi gutxi batzuk egiten. 1970ko hamarkadaren erdialdera arte iraun zuen Hondarribiko ontzigintza industriaren oparoaldi ekonomikoak. Hamarkadaren lehen erdian, 60garren urteei begira deskribatutako parametro bertsuetan mugitu zen sektorea, eta produkzioa batez ere Iridoiren eta Olaziregiren ontziolen esku egon zen. Bien artean guztizko EGTen %97,64 eraiki zituzten. Hala eta guztiz ere, aurreko hamarkadan ez bezala, hamarkada horretan bi enpresek ekoizpen indize ia berdinak izan baitzituzten, 1970 eta 1974 bitartean, Hondarribian fabrikatutako EGTen %73,43 landu zituen Iridoi ontziolak, eta %24,21 baizik ez Olaziregi fabrikak. 1970ko hamarkadaren bigarren erdian krisi sakonean murgildu zen Erriberako zurgintza. Oraindik ez du krisialdi hori gainditu eta itxura guztien arabera desagertu egingo da. Testuinguru horretan, bi aukera zituzten ontziolek lanean jarraitu ahal izateko. Lehenengoa, altzairuzko, burdinazko eta poliesterrezko kroskoen barruan zurgintza lanak egitea. Bigarrena, teknologia berrien aldeko apustua egitea. Hondarribian bi ekimenak gauzatu ziren. Lehenengoa iridoitarrek jarri zuten praktikan, bigarrena olaziregitarrek. Teknologia berrien aldeko apustua, 1977-2002. 70garren urteetako nazioarteko krisialdi ekonomikoak atzeraezinezko eragina izan zuen euskal ontzigintza sektorearen egitura osoan, gurean berandu samar gertatu arren. Ontziola modernoak eta Erriberako zurgintzari emanak krisialdi prozesu batean murgildu ziren. Ez ziren 1990ko hamarkadaren erdialdera arte irtengo krisialdi horretatik. Zurezko arrantzontziak eraikitzen zituzten ontziolen kasuan, egoera are okerragoa zen ontzi jabeek itsasontzi berriak eraikitzeko zeuzkaten zailtasun administratiboen ondorioz. Eta itsasontzi berri horiek ezinbestekoak ziren flotaren lehiakortasunari eusteko. Arazo hori gainditzeko, Euskal Herriko ontziola batzuek bizi zuten krisia nolabait ere arinduko zuen irtenbide burutsua aurkitu zuten ontzi jabeek. Berritze lan handiak egingo zituzten 60garren eta 70garren urteetan eraikitako arrantzontzietan. Aukeretako bat izan zen kroskoak luzatzea, eta horixe bera egin zuten 1987an Ignacio Olaziregiren ontziolan, familiak Mendelu auzoan zituen instalazioetan 1985ean eraikitako Agustina arrantzontziarekin. Paradoxikoki, krisialdi ekonomikoaren sasoirik larrienean bizi izan zuen Hondarribiko ontzigintza sektoreak bere historiako oparoaldi handienetakoa. Aurreko lerroetan azaldutako zirkunstantziengatik, argi zegoen etorkizuna arrantza merkatua ez bezalako beste merkatu berri batzuetan bilaketan eta poliesterrezko kroskoak eraikitzeko teknologia berrien aplikazioan zegoela. Hiriko ontzigile batzuek, horien artean Jesus Maria Iridoi, Pries SL, Francisco Elzo eta Olaziregitarrak, proba bezala aisialdirako poliesterrezko ontzi txikiak egiten hasi ziren. Batzuek eta besteek lehendabiziko prototipoak landu zituzten material horrekin, baina soilik olaziregitarrek egin zuten gisa horretako ontziak eraikitzeko apustu irmoa, eta bete-betean asmatu zuten. 1977koak dira Hondarribian egindako poliesterrezko lehendabiziko kroskoak. Ontzi txikiak ziren, arraunez eta motorrez zebiltzan, eta bakar bat ere ez zen bi egeteko pisura iristen. Merkatuan olaziregitarrek landutako ontziak gertatu ziren arrakastatsuenak. Halakoak batez ere aisialdirako eta arrantza kirolerako ontziak ziren, baina gutxi batzuk baxurako arrantzara bideratu ziren. Prototipo batzuen eta besteen artean, Olaziregi ontziolak gutxienez 672 ontzi eraiki zituen 1978 eta 1984 bitartean, baina oso litekeena da adierazitakoa baino ontzi gehiago eraiki izana. Molde horretako ontzien ekoizpenak aukera eman zien olaziregitarrei urte batzuk lehenago eurentzat pentsaezinak ziren merkatuetara iristeko. Hala bada, beren bezero sortan biltzen hasi ziren Gipuzkoako kostaldeko herri guztietako biztanleak, baita Gipuzkoa barrukoak, Bizkaiakoak, Kanariar uharteetakoak, iparraldekoak eta Santanderrekoak ere. Datu horiek kontuan izanik, aisialdirako poliesterrezko itsasontziak ziren inolako zalantzarik gabe merkatuan arrakastatsuenak, altzairuzkoak eta zurezkoak baino merkeagoak zirelako eta mantentze lan gutxiago eskatzen zutelako. Baina beste horrenbeste gertatuko al zen arrantza sektorearekin? Dirudienez, hasiera batean mesfidati eta uzkur azaldu ziren ontzi jabeak arrantzontzien artean poliesterrezko itsasontziak izateko aukeraren aurrean. Pentsamolde horrexek eta arrantza sektoreak 80garren urteetan bizi izandako krisialdiak azaltzen dute zergatik ez zen 1985garren urtera arte uretaratu molde horretako arrantzontzi bat. 1999an Eusko Jaurlaritzak Europako Ekonomia Erkidegoaren 2782/1999 zenbakiko erregelamenduaren babesean, laguntza ekonomikoak eman zizkion arrantza sektoreari, besteak beste ontzi berriak eraikitzeko. Funtsezkoak izan ziren diru-laguntza horiek arrantzontzi flota modernizatzeko eta euskal ontziolak berreskuratzeko. Diru-laguntza horiei esker, Ignacio Olaziregiren ontziolak baxurako 8 arrantzontzi eraiki zituen 1998 eta 2002 bitartean, eta Hondarribiko eta Bermeoko portuetan matrikulatu zituzten. Azken ontzi horiekin batean, Hondarribiko ontziolek aisialdirako ontzi gutxi batzuk eraiki zituzten, poliesterrezkoak batik bat. Laburpen gisa, Hondarribiko ontzigintzaren industriak garrantzi erlatiboa izan zuen 20. mendean zehar, Gipuzkoako ontzigintzaren sektorearen multzoan, hiriko ontzioletan fabrikatutako tonen bolumena kontuan hartzen badugu. Izan ere, Pasaiako edo Zumaiako portuetan eraikitako tonak baino askoz ere gutxiago eraiki ziren Hondarribian. Hala eta guztiz ere, emaitzak nabarmen aldatzen dira, balantzea Hondarribiko ontzioletan fabrikatutako ontzi motetan eta horien ezaugarrietan oinarrituta egiten badugu. Hondarribiko ontziolek 70garren urteen amaiera arte soilik zurezko kroskoak zituzten ontziak landu zituzten, denak tokiko merkatuari bideratuak, baxurako arrantzari eta kostaldeko itsas trafikoari. Ontzi mota horretan, ekoizpen gune garrantzitsuenetako bat izan zen Hondarribia, inolako zalantzarik gabe. Beste horrenbeste gertatu zen 1979tik aurrera poliesterrezko aisialdirako ontziak egiten hasi zirenetik. Arrazoi batengatik eta bestearengatik ez dago zalantzarik Hondarribiko ontzigintzak tradizionalki eman izan zaiona baino garrantzi eta ordezkaritza handiagoa izan duela. Era berean oso homogeneoa izan zen ontzi horien guztien xedea. Horietatik 50,47% aisialdirako egin baitzituzten eta 34,52% arrantzarako. Ontzien beste 6,87% merkataritza trafikoan erabili ziren, batez ere ibaiko merkataritzan eta kostaldeko itsas trafikoan. Hala eta guztiz ere, kontuan eduki beharreko desberdintasun txiki batzuk izan ziren jarduera batzuen eta besteen banaketa tenporalean. Aisialdirako ontziei dagokienez, batez ere 1979tik aurrera egin zituzten halakoak, merkatuan poliesterrezko modeloak azaldu zirenean. Hala eta guztiz ere, kopuru hori adierazitakoa baino askoz ere handiagoa izan liteke. 1207/1989 Errege Dekretua argitaratu zen arte, ontzi asko eta asko matrikulatu baitziren hirugarren zerrendan, arrantzontziak, zazpigarrenean matrikulatu beharrean, zerga gutxiago ordaintzeko. Arrantzontziak, berriz, banaketa homogeneoa izan zuten denboraren joanean. 20. mende osoan zehar eraiki zituzten halakoak Hondarribiko ontzioletan. 1990, 1994 bosturtekoan izan ezik, hots, arrantza sektorearen eta Erriberako zurgintzaren krisialdi betean izan ezik. Horiekin batera, area garraiatzeko, dragatzeko, portuan zerbitzu osagarriak eskaintzeko, bidaiariak garraiatzeko eta kirol egiteko ontzi gutxi batzuk eraiki zituzten Hondarribian.